Egunon, ni Bihotz Zuluetan naiz, lantegi batuatik nator. Gure enpresa Bizkaia osotik dago, 3.500 lagun gauz barruen, eta Txorierri mailan 5 zentro daukagu. Guretzako abia bezalako proiektua oso interesgarria da, ze bai reflexio estrategikoan eta bai gure misioa planteatzen ari gara euskara bultzatzea, organizazio bat elebidun izatea, eta batez ere gure kolektiboak, lan egiten ditugun kolektiboak, euren hizkuntza preferentea errespetatzea, bai eurei eta euren familiei, eta horretan gabiz. Gero eta esfortzu gehiago euskaraz aldugunok berbarik egin, eta ez dakitenak ikasteko, eta horregatik bai hartu dugu parte berbakratuan, egunon, eta zenbat dinamikan laguntzen dozkuena misio hori lortzeko.